Euskara da kanporata, denok korrikara. Korrikaren kultur erroska. Azazten da. Korrika 10 hasi zen lekua. Bertan, mendien artean, Oteizaren 14 apostoluen estatua dago. Bez hasten da. Basoan bizi den euskal pertsonaia mitologikua. Gizakiak baino lehen ezagutzen zuen nekazaritza, eta hainbat gauza erakutsi omen zizkion hari. Zez hasten da. Arriaga bilbotar konpositorearen bigarren izena, Korrika 19, beraren izena daraman antzokeren aurrean amaituko da. Dez hasten da. Korrika 19 omenduko duen liburu eta diskoa azoka ospatzen den herria. Bertatik, anboto ederra ikus daiteke. Ez hasten da. Euskara zaintzea, aztertzea, zabaltzea, batzea eta hobetzea helburu duen hizkuntza akademia ofiziala. Korrika 17 omendua izan zen. Efez hasten da. Pedro Miguel Etxenike Nafarraren lanbidea. Korrika 11ak euskararen alde egin duten beste pertsonaia ezagun batzuekin batera omendu zuen Etxenike. Izaban jaio zen. Gez hasten da. ETB baten emititu den telesaio ezaguna. Pantailan 22 urte luze jarraian eman ondoren, 2015ean esango diagur ikusleei. Atxez hasten da. Korrika 15 leloa. Eztan nahi eta sinonimo asko dituen aditza da. Iritsi, ailegatu, iragan, lotu, oratu. Iz hasten da. Korrika 17 kanta egin zuen Goze taldeko kantariaren izena. Jotaz hasten da. Oteiza eskultorearen izena, txillidarekin batera, 20. mendeko euskal eskultore garrantzitsuena izan zen. Ka barnean dauka. Kike Amonarrizekin batera, ETB bateko Miluz esaio aurkeztu zuen kazetari bizkaitarraren izena. Euskadi Irratian, Oilategia saioa aurkezten du. Elez hasten da. Urepeleko Artzaina kanta ezagunaren sortzailea. Kantu horretan aipatzen den herrian hasiko da Korrika 19. Emez hasten da. Bertsolari txapelketa nagusia irabazi zuen lehenengo emakumearen izena. 2009an jantzi zuen txapela. Enez hasten da. Nimri Urrutiko Etxea aktore eta abeslari nafarraren izena. Daniel Kalparsororekin egindako Salto al Vacío filmari esker egin zen ezaguna. Eine barnean dauka. Pablo Sarasate musikaria eta Arturo Kampion idazlea jaio ziren Nafarroako hiria. 3 korrika amaitu dira bertan.
O zazten da. Bernardo Atzagaren libururik ezagunena. Dagoeneko, 25 hizkuntzatara baino gehiagotara itzuli da. P zazten da. Leitzako harri jasotzaile ezagunaren abizena. Horrez gain, aktore, olerkari, bertsolari, eskultore eta historiazalea da. Q zazten da. Kepa Junkeraren kanta baten izenburuan aipatzen den Ipar Amerikako herria. Euskal arrantzaleak bertara joaten ziren baleen bila. Egun, Kanadako probintzia da. R zazten da. Azkue hizkuntzalari bizkaitarraren lehen izena. Bere hiztegia, kantutegia eta folklore bilduma altxorra handiak dira. S zazten da. Korrika 18 kanta egin zuen Esnebeltza taldeko abeslariaren musika tresna. T zazten da. Martínez de Lezea idazle gasteiztarraren izena. Kukubiltzo antzerki taldearen sortzailetako bat izan zen gainera. U zazten da. Unaz aktore gasteiztarraren abizena. Zinemarako eta telebistarako hainbat lan ezagun egin ditu, euskaraz zein gaztelaniaz. V zazten da. Euskaltzaindiaren presidentea izan zen Fraide Frantziskotarraren abizena. Bere agintaldian euskara batua sortzeko prozesua zuzendu zuen. V bikoitza zazten da. Juan Jose eta Fausto Elujarranaiek bakartzea lortu zuten elementu kimikua. Aurkikuntza horrek eman zien ospea anaioi. Ixa zazten da. Fernando Aire Urepeleko artzain eta bertsolari ezagunaren goitizena. Urepeleko artzaina kanta beraren omenez sortua da. I grekoa barnean dauka. Bizkaiera eta batua uztartzen dituen hiztegia egin duen ikastegiaren izena. Korrikaren amaiera, Bilbon denez, hiztegi hori lagungarria izan dezakegu bertan. Z zazten da. Amaia izeneko abeslari gipuzkoarraren abizena, euskal emakumezko abeslaririk garrantzitsuenetakoa da.